Guren arratsaldeon pelota zaleok, gaur bi partidu eskainiko izkizuego Eibarko Astelena pelotalekutik, eta amezketako Tolosa bat tartean izango da, lehendabiziko partiduan jokatuko duen Inazio Tolosa, baina anaia zaharra, Josean Urruti Xamar Patagonia aldean da, atzo bertan joan da, eta arekin batera binakako lehendabiziko txapela irabazi zuen Juan Mari Beristein daukagu hemen, ez da edozein moduzko ordezko. Arratsaldeon, Juan Mari. Arratsaldeon, Xavier. Bueno, oraindik jende gutxi Xamar, behar bada San Andres eguna, eta Ibarren oraindik bazkaritatik jeiki ezin ebiliko du jendea. Bai, hola, festa dianean da ohitura izaten degez, alde guztian, pixka behandutxo jutia, eta bagik, bazkaldure normalti, baino askoz hobeto xoitiek, eta popa eder bat, eta furu bat, eta nik guztiat gero azaldu bala jendia pixka bat. Gainera, jaialdi polita jarri zidute. Bai, paperia nik guztiat partidu oso bikaina direla, lehenengo partidua gure bai, eta geroko ere unanue, eta horiek nik usteat partidu desenteko partidu ikusteko morun itxengo gerala. Lehendabiziko partiduan, Tolosa hirugarrenak eta Xantik jokatuko dute Lejardi eta Imazen aurka, eta gero bigarrenean, partidu nagusian, guk biak eskainiko izkizuegu, Alustiza eta Arretxe, Unanue eta Elkorreren aurka, azte bibikote, biek ere oso gogorrak, ea zer nolako joku eskaintzen diguten, eta nor nagusitzen den. Azken bolara honetan, Jomari, lauterdikoa dela eta ez dela txapelketako partiduak ematen jardun gaituk. Gaurko honetan, txapelketaren tentsiorik ez du izango, baina batetik partidua telebistaz emango diagu, bi partiduak telebistaz emango izkiagu, eta bestetik Eibarko Astelena eta San Andres egun batean, horrek berak nahiko tentsio eta nahiko erantzukizun ematen dik, ezta? Bai, gure garaian frontoi honetan jokatzea, bere aparteko zirrada bat ematen zian, ez? Eta nik usteat, oaingo hau berire, bueno, naiz eta lehenaina ez jokau, da gaina San Andres, eta Eibarko publikoa, eta bere errespetua edo bere horrelako zerbait ematek, eta nik usteat, bai, lautardiko txapelketa horiek, bakik, beste oso ezberdina ditu, baina pareja oso edarra dituk, eta nik usteat partidu ona ditiko morun direla. Ia ba, partidu ona egiten duten, ez lehendabiziko hau bakarrik, bigarren ere bai, batez ere bigarren horrek ekarriko baitu ona jendea, beti oiden bezala. Lehendabiziko partidu honetan jokatuko duten pelotarien datuak ikusten ari zarete, Xavier Imazenak ikusi berri dituzue, eta artekariek gorri diote. Tolosa hirugarrena eta Xantiren alde. Dago beraz dirua, partidua hastear dagoelarik. Lehendabiziko sakea, Manu Lejardi berriztarrak aterako duala ere. Antimo Atxurra eta Juan Tomas Erostegi izango ditugu gaur epaile hortxe duzue Atxurra jauna. Baimena eman dio Lejardiri. Lehendabiziko sakearekin partiduari hasiera eman dezaion, eta ordoa berriztarra estraineko sakea ateratzera. Zazpitik abia da hartu. Atera du sakea, hasi da partidua, eraman Xantik ezkerrez. Lejardi, irutik oso atzera, bederatzitik, eraman Xantik, Imaz. Atzera, Imazek. Eraman Xantik. Ikaragarria eman di orain honetan, zazpien bote, bederatzi terditik, jaso Xantik. Indartsu batera zaigula ematen du Lejardi. Imazek atzera. Xanti. Pelota arrotu ezinik eta bil, Herri Osarra. Ezkerrez hobeto xeago. Eta Imazek gora. 6. kuadroan bat baztertu egintzaio pelota, Juan Mari. Bai, baztertu egintzaio, baina nik usteat aurrelego tanto hau pixkat oan digan behotu gazi dela, eta pixkat tanteo mogo tantoa dizen dela, eta nik usteat oan digan pixkat animatu baituela, ez? Tanto behar xogin da espektakular egin. Hortxe duzue, lehendabiziko tanto honen bukaeraren errepikapena,
ezkerrez txokotik txokora jodu. Xantik ere bat baztertu zaio pelota. Imazi ezin izan du eraman. Tolosa eta Xantirentzat lehen tantua. Bat eta huts. Eta lehen esan dugun moduan jendea badator. Maitik jeikitzea desentek kostatu zaien honbait, baina oraintxe dator jendea. Tolosa hirugarrena, atzera. Gozatu gabe. Lejardi. Oraingoan berriz ere indartsu atzeratu du berriztarrak eta tanto, Pana. Eta orain arte pokerik egin erakusten ari dena Lejardi duk, Pomari. Bai, lehenengo tanputuan pelotak piztuan emandik, ez? Zazpi aldea eta orain ere jo bakarrik, ez? Gaina Paetian itxartziz eman behar izan dik, bueno, ez dik iritsi Paeta, baina bastartutako pelota bat izan dik, bai. Xantik 8 tardian sartu behar izan du ezker eskua. Eta pelota hori eramateko modurik ez du izan. Pana beraz, lehen berdinketa eta Lejardiren sakea. Dirua, hasiera bezalaxe, gorri orain ere. Hor da Lejardi. Atera du, sake gurutzatua, eraman Xantik. Imazek atzera. Lejardi. Eskeba sartu dintzai pelota. Eta Xantik ezkerrez. Eramateko modukoa zen pelota hori galdu egin du. Ez dauka Xantik zazpitik milagro ondirik egiteko moduko ezkerra, baina hori eraman beharreko pelota zen Errioxarrarentzat. Urdinak aurretik lehen aldiz. Atera du Lejardik, eraman Xantik. Imaz. Ies egin dio pelota horrek Xantiri eta tanto. Garbi alde indakoa, Juan Mari. Bai, aurreneko tanto hauetan Xanti etze bilego zu santu, ez? Handigan behotu ez delako, baina gero hor alde indako pelota bakik batiz bat frontoi honetan boti eite hundu nien eskuiro juten dek eta horregatik zaila de gaina utxe egin dago pelota han bertan ezpaldi mao jatzortzi. Ez zuen inundik espero Lejardik eta gainera bote horretan ere ies egindako pelotak normalean egiten duen bezala zabalera egin du, ez du Lejardik bote horri antzemateko modurik izan. Bina eta pelota aldaketa. Tolosa hirugarren ari da. Gustoko pelotaren bila. Eibarko Astelena pelotalekuak 1500 ikusle ditzake. Gaur kopuru urtatik oso urrutik geratuko bada ere. Eta pentsa noizkoa den, 1903 urtekoa. Pelotaleku historikoa, 11 partidu handi jokatu da. Txoko goxo honetan. Tolosa hirugarrenaren sakea. Tolosa aire zartzerik ez du izan. Xanti.
Txapa gainean Lejardik, eraman Tolosak. Tolosarentzat aukera. Xanti. Pelotak ozatu ezinik eta oso ahul hasierako tantu hauetan Errioxarra. Oso ahul. Arro Imazek. Eta arroago Xantik. Imazi ia gora joan zaio. Xantiri iari gabe. Goiko Txapara, zuzenean, 3-2. Urdinen tantoa, eta berriz ere uren pelota atera dute. Eta bai hasiera kaskarra eman diola Errioxarrak partiduari. Buruz buru belokiri irabazi ziola esatea ere, Juan Mari? Bai, sinistu zina, baina bakik holako gauzak pasai dituko noizik eta behin. Baina gaur erakusten ari danagin ez sinisteko mogu behintzat. Nik usteat partida horra ijola pixkan bat animako dela, ez? Zergatik baina arte gauzia joxo antxazeak, ez? Otzantxean doa, bai. Lejardi eta tanto. Oso ondo joan da Lejardi pelota horren bila. Aurreraino, ia aurreko hormaraino. Aurrelaria joan behar duen bezala gainera. Antxez egoen ezpada Lejardi gutzita ere jotzeko prest Imaz. Begira, biek aurrera egin dute. Eta lehendabiziko kuadrotik errematatu du Lejardik. Eta handik ondo errematatu ez da ere, hain aurretik sartu ezkero, tantoa egina edo egin xamarra izaten da. Lejardi. Jurretako lankideak paso eske ditugu, baduten onbait berriren bat guri kontatzeko, Asier Aranguren aurrera. Bero, hemen ez da nobedade ikaragarririk, beste tantu bat izan da, orain beste bat ere bai. 3-4 hurbildu dira Xanti eta Tolosa, baina azken tantu egin dutenak berriz ere Lejardi eta Imaz. Ezkerrez pelota jasotzen saiatu da orain Xanti, Tolosari berak eskatu dio, ezker hormatik irten zaionean, ezker besoa sartu du eta gora aldegin dio pelotak. Eta horre Atletiken partiduari buruzko kontua esaten ari zinetela, guk geure beste kontu batzuk genituen hemen, eta Juan Mariri aipatu diot, Xanti sekula ez dela mutil zabala eta pixu hondiko bat izan, baina oraintxe baino zimelagoa ez duela sekula ikusi. Hori du gerria hori, Juan Mari, ikeragarri plaku zeok, Bai, baleteko bailarin oitagot ematen. Baletien dantza urte omontxo, bai. Bai, atzelari izateko gintzat, sekula ez da, lehen esan dut, mutil sendo eta zabalo hietako bat izan, eta ezurrez eta ere estu xamarra gehiago da, baina nik uste sekula baino argalago dagoela Xanti. Imaz. Xanti. Atzera. Eutsi Imazek. Tolosa hirugarrena. Lejardi kanpora. Lejardiren ezker zeharra kanpora joan da. 4-5 eta Juan Mari partiduari oso hasiera kaskarra eta hotza eman ziotek, Bai, lo hartzeko mogo partidu da, ez? Azela onta mintzat eta etzekiat, ematen dik oso ondo berotu gabeazi ote dira, baina hor, zebiltzak ez? Tartian pelotak adaberra ikustetxea, baina oso gutxi, eta gaina oraina intentzio honak inbotadik, zabalera, baina zegiat oso partidu tristia, bai. Tira, animatiko aldira orain digintzat. Orain arte egindako tantoak oso gutxi izan dira, galdutakoak ia denak, baina oraindik badute gauza politak eskaintzeko denbora. Atzera Xantik, oraingoan gehiago gozatuta. Tolosa, gantxoa ez du ondo jo.
Xantirentzat aukerako pelota, atzera. Eutsi Imazek, oso ongi. Lejardik atzera. Diruak gorri segitzen du oraindik. Atzera Xantik, tira. Asentatzen hasi dela ematen du. Tolosaren kantxoa. Xantik atzera. Orain gehiago jotzen ari da. Nor nagusitzen den peloteoan. Ia gora joan zaio Xantiri. Jetxi Imazek oso ongi, eraman Tolosak. Lejardi, eraman hori ere Tolosak. Eta atzera Lejardi. Xanti. Tolosa hirugarrena. Eraman Imazek. Keinu Tolosak, Xantik atzera. Seiterdian bote, bederatzitik, eraman Imazek. Ez du gozatu Tolosak. Aztertu egin zaio Lejardiri. Gorrien tantua eta bosna. Eta orain arte egindako tantuak bat dut nik gogoan. Han Lejardik lehendabiziko kuadroan gantxoan hartutako pelota ura. Baina gainerankoak galdutako pelota garbi-garbiak edo baztertuta eramaterik izan ez takoak. Ostela, egindakoak. Ba, nik hoizitzeko gogoan, ez? Ezker, zeharra jo, ezker gantxu bezalatzea, ez? Bai, gantxoa. Bakar uraxe? Bai. Jendia ere gaina ikustek, zegate, triste hoiziliko. Protagonista ez badute animatzen pixka, nik uste dut hasiko jala, ez? Emateik Xantik pixkat gehitxo gozatzen dula. Oendik, bazaukate denbora. Lejardi. Eraman Lejardik, Keinu Tolosak, atzera Xanti. Sartu, mota. Keinu egin du Tolosak, baina ez da usartu. Atzera Xanti. Eta oraingoan Imazek eman behar izan du Amore. 6 eta 5. Beste munduko gauzarik bat ere egin gabe. 3tik 6ra joan dira Tolosa eta Xanti, eta aurretik dira berriz ere. Dirua gorri dagoela esan dizuegu lehen ere. 700.000 une honetan. Eraman Imazek Tolosaren sakea. Aztertu egin zaio berriz ere Imazi. 7 eta 5. Jendea oraintxe hasi da marmarrean. Bai, oraintxe emateik
urrungo zei txistu matu izeteko ere larri bili, Bai, ez dira urruti izango urrengo tantoan ere galdutako pelotaren bat baldin bada, txistuak ere ez dira urruti izango ez. Tolosaren sakea, eraman Imazek. Atzera Xantik, ederki gozatu du. Tolosa, ez du sartzerik izan, atzera Xantik. Ongi Lejardi. Aso Xantik, Lejardi. Aztertu egin zaio. Ez du gozatu Imazek ezkerrez. Xanti. Ez zuen urruti goiko marra. Atzera Imazek, az eskuinka da oraingoa. Bederatzi terditik eraman, justu Xantik. Ongi Lejardi, ongi Tolosa ere. Atzera Imazek. Hau ere ikaragarria. Errebote ondotik. Eraman Xantik, txapagainan izan da pelota hori. Nahikoa suerte izan du. Tolosa. Ongi Xanti. Txokoan moztu Tolosak eta tanto. 8-5. Tira, tanto honetan gauza politagoak ikusi ditugu. Imazen bi eskuinka da bai galantak. Bai. Omari. Nire usteat tanto honegin hasi dela pixkat animatzen ez. Jendiak hor entzun dizkigu txalo batzuk Imazek jota eman dio zartako horregatik ez. Nire usteat pixkat animatzea gaitun, ez? Ia. Horren zai gaudegu aspalditxoan. Tolosaren sakea. Eraman Imazek, Tolosa. Txapa gainean eta tanto, 9-5. Sake gaiztoa zen. Pelota beti oso bizi biltzen du Tolosa hirugarrenak eta ezker horman sartzerako goitik sartu behar izan du ezker besoa Imazek. Eta gero, txapa gainean moztu nahi izan du Tolosak eta oixe txapa gainean. Bigarren botea egin du pelotak Lejardik eskua sartu duen erako. Lau tanturen aldea, orain arteko alderik handiena. Azpitik atera du Tolosak. Eraman Imazek. Txokoan utzi du baina arroegi. Lejardi. Atzera Xanti. Moz geratu zaio Imazi, Eraman. Imaz. Atzera Xantik. Imaz
justu xamar heldu da pelota hortara, bera uste baino laburrago geratu zaio eta ezkerra sartu eta tira, erdi ies egindako. Netzade utza zala iruditzen. Begira, hor Tolosak berak ere ez du gozatu. Imaz. Berez Lejardin pelota bonoi, baina. Bai. Imazek ez du bat ere gozatu, alde egin dio. Oraintxe ikusiko dugu berriz. Bai. Tolosak ez du gozatu, Imazek ere ez, eta suertez tanto. 6 eta 9. Lejardi. Atzera berriztarrak. Lejardi. Tolosa, gantxoa, eraman Lejardik, atzera Tolosak, eraman Imazek. Ezker ziarra Tolosak eta tanto. Tira, hasi da partidua pixka bat bizitzen. Tolosak ezker gantxo polita jodu, Lejardik eraman. Eta azkenean Naiko berrez galdu di, baina, bueno, nik usteat ikusi duen tanto politinetako dizen dela. Bai. Hori ere etzen eraman ezinezkoa, baina tira. Aurreko tantoetan hain gauza gutxi ikusi ondoren, estimatu dugu. Tolosaren sakea. Eraman Imazek. Dejada oso arroa egin du Tolosak. Atzera Xanti. Ez du ondo jo pelota hori Tolosak. Atzera Xanti, ezkerrez ongi. Ederki gozatu du Segurarrak. Lejardi. Nekez joaten da Lejardi ere airearen bila. Atzera Lejardi. Tolosa. Eraman. Imaz. Atzera. Xanti. Lejardik txokoan luze, eraman Xantik, Lejardi. Ezker gantxoa, eraman Tolosak. Keinu Lejardik. Oso atzera. Eraman Xanti, azte pelota eraman duen. Errazagoa gutzi ditulen, eraman gabe. Tolosa. Xanti.
Xabi Arrimaz. Tanto luzea, 3 minututik aurrera. Txokoan moztu Tolosak, orain gantxoa, Imazek eskatu. Baztertu egin zaio Imazi, Tolosaren gantxoa, Seira. Ezker zeharra orain, eraman Lejardik, dejada Tolosak, atzera Lejardik. Tira, hau beste partidu badu, Juan Mari. Bai, tanto honen ikusiat lehengo tanto asko, baina azteko mogu tanto dela, ez? Oso ondo zehar, bai. Lehengoak ahantziaziko dizkigute, bai, horrelako asko jokatzen baituzte. Eta buka erabez, horregarria. Oso ederki jokatu dute eta bukatu ere, bikain bukatu du Lejardik. Asko arriskatuta, Asko arriskatuta, jokaldi horretan oraintxe errepikapenean ikusiko duzu, Asko arriskatu du berriztarrak, eta bai, ederki irten ere. Nik usteat biak gehiago sartu behar lukutela, Gehiago sartu behar lieke, porque... Justu, Hoxe, justu, Hau gehiago sartu behar lieke, zen partidu gehiago animatu, eta gaina sartu dian guztian ez di utxik egin, ni akorratzen ezin bintzat. Eta gainera aukera asko. Eta Inazio hor haidek kinu egin da utzi, baina, batzutan ondo tortzek ez, kinu egin da kontraioak nahazteko, baina ni usteat sartu gehiago egin behar dugula, gehiago sartu behar dugula. 82 pelotak da izan dira azken tanto honetan, bada zerbait, 82 pelotak da, 4 minutu eta 4 segunduko iraupena. Atxehen aldia. Ongi edorriko zaie, Laurei, bi atzelariak hor dituzue, ezkerretan Santi, eskuinetan Imaz. Eta aurrelariak altageletan ezkutatu zaizkigu. Atzelariei dagozkien datuak dira hauek, estadistikak, eskapadaztantu bana egin dute. 4 pelota galdu ditu Xantik, 4 horietatik bat behartutakoa, Imazek 3 horietatik bat behartutakoa. Aurrelari dagokienez, airez 2 tantu egin ditu Lejardik, Tolosak bat erez. Txapagainean moztuta egin ditu 2 Tolosak. Amezketarrak ez du pelotari galdu, Lejardik 4 galdu ditu. Hor, koeska desentea dago. Lejardiren sakea. Eraman Xantik. Eraman Tolosak. Lejardiren gantxoa. Tolosa. Txokoan luze. Eutsi Imazek. Keinu Tolosak, atzera Xantik. Xanti. Ongi Imaz ezkerrez. Atzelariak nor baino nor peloteoan. Eta azkenean Imazen huts garbia peloteoan poliki ari ziren biak. Eta azkenean Imazek pare bat ezkerka da bikain jo eta gero eskuinez
Utsa handia hau egin du. 11-7. Eta estadistikei begiratzea aski du Juan Mari. Aurretik doazenak, pelotari gutxien galdu dutenak. Bai, hor leheno ikusi duen bezala, Inaziok bat ez duzte galdu duenik, ez, eta bestiek lau bai. Eta ni uste dut horti da, alde hori, alde hortatik datorrela, ez. Eta nahiz eta gorriak, tanto bikainik edo politikei zein, regulidadea handio nola dukaten, horretik gana ditu girazten, ez, bestela laurak jokoa handi erakusten ari dialako, baina, bueno, askotan gutxi galtzeuna, uda nausitzek. Eta orain arte hori gertatzen ari zaigo. Jo, frontoi hone badi beste gauz bat, fijatzen maiz, lurrian ez di botia oso garbi egiten, Oantxe pexiak gelditu, gehioti da, hone lehen hori bazian, frontoi honek eta orain bai, eta nola hauek ez duen segida partidu asko jogatzen, baina horrek influilik, Leheno ikusiat Tolosa kejatzen, aurrien egititun botigatik, eta horregatik izan lehike ez behar nahi duten joku bat atzi, Imaz. Atzera ederki gozatuta. Eraman Xanti. Lejardi, Gantxoa, eraman Tolosak. Ketxi Imazek. Atzera orain segurarrak. Eraman Xanti. Lejardi. Txokoan utzina izan du Tolosa, Garroegi. Lejardi. Zabalera. Baina Ernez egoen Tolosa. Etxi Imazek oso ongi. Ongi Tolosa ere. Atzera Xanti. Tanto honetan ere, 60 pelotaka da, dagoeneko 3 minututik aurrera. Gantxoa, zoragarria. Edarra tantua. Bai, Gantxo polita Lejardirena. Lehen esan dugu aukera asko izaten ari dela airez jokatzeko. Xantik entregatu xamarturik pelota desente uzten duelako aurrean, eta bi pauso aurrera eman beharrean atzera ematen dituela, baina orain honetan airearen bila ederki joan da eta pelota ezkutatu egin duera bat. Oso tantu polita. 8 eta 11. Ez dute oraindik amore eman Urdinek. Naiz eta azken boladatxo honetan atzetik doazen. Lejardiren sakea. Eraman Xantik. Atzera Imazek, ino. Ezker Orman gorako ere etzuen asko falta, baina oso bizi irten zaio pelota hori eskutik. Berriz ere oso atzera Imazek.
Lejardi. Motz geratu zaio. Atzera Santik ezkarra ez. Eta Imazi tokitara joan zaio pelota hori. Tokitara, ez dakit xamarrean hartu duelako edo zergatik izan den, baina metro baten okerra bazuen pelota horrek. Begira, oso gora joan zaio. Pena de geologo ezkerra eta, hain pelota erresak horrela galtzea. Aurten partidu pikainak ere ikusi izkiogu Segurarrari. Oso behetik hartu izan dut, ez? Ni uste horrexegatik joan zaio, ustela, hain nabarmen joatea. 12-8. Atera du Tolosak, eraman Imazek, ederki. Atzera Imazek. Eraman Santik, Lejardi. Imazentzat utzi du, honek jetxi. Ez du gozatu Santik. Lejardik bai. Imaz. Atzera. Atzera Lejardik. Ederra tantu da. Hau, oraingo hau, ahoa bete hortz utzi gaitu pelota honek, ahoa bete hortz. Bederatzi eta 12. Oraingoan Imazek begira. Ikusi ezazuen merezi dueta, Ze tokitan zegoen, boste terdian eta haze dejada egin duen Zabalera, matematikoa horik ez dago izaterik. Goi txapa eta eskuineko arrastoa ezin hobeto neurtu ditu. Tolosak usainik ere ez dio hartu. Ez da usainik ere. Eta gu geu ere, Tolosa bezala harrituta utzi gaitu ere bat. Haze tanto egin duen Xabier Imazek. Orain, zintzurra bustitzera etorri denean, irribarre txiki bat egies egin dio. Bai, normala, ez? Horrelako tanto bat egin izio, postu jeg, ez? Behantzate hemen digatzen egin zuen moral pixka hartzeko. Bai, ondo da, hola, ez? Horrelako tanto batzuk ezpetia. Zaila izangoak, beste bat, olako bat. Zaila. Bota ere gutxitan botatzen dituzte atzelariek. Baina hor oso garbi ikusi du nunbait eta arrazoi zuen gainera. Tolosa oso atzean eta txoko aldean zegoen eta zulo handia zegoen hor Zabalean. Baina atzelariak normalean ez dira askotan ausartzen eta gutxitan ausartzen direlako uzten dituzte horrelariek ere halako zuloak. Baina oraingoan Imazek ausartu eta zoragarri egin du tantua. 9 eta 12. Moztu Lejardik eraman Tolosak, Imazentzat aukerakoa. Berriz ere txokoa jokatu nahi izan du, Lejardi. Atzera.
Santi ez du arrotu, ez du gozatu. Eta gehiegi arrotu duena Xabi Arrimaz. Lastima da, hain pelotaka da eta tanto bikainekin horrelakoak tartekatu behar izatea. Lehen ere esan dugu partidu bikainak ere ikusi izkiegula denboraldi honetan Imazi. Baina maila horri jarraipen gehiago ematea falta zaio. Amairu eta bederatzi, Tolosa hirugarrenaren sakea. Pasa ote, bai. Luzeegia izan da, Amezketarraren sakea. Beste aukera bat izango du oraindik Tolosak. Hau askoz laburragoa, gaiztoa, eraman Imazek. Tolosaren gantxoa, Aso Lejardik. Eskuin bolea, ederra tantoa. Etzekiate, harrika da bat izan duztean eskatzen adituk, ez? Biak gainera, Bai. Ez Lejardi bakarrik. Lejardi eta Imaz. Biak epaileari begira geratu dira, harrikada izan dela esan ez. Ea ikus dezagun, garbi ez zuen, Garbi ere. Eure dudan etxio, baina, bueno, badugu berriren bat Donostian, Ano eta Zelaian, ea zer dioskun Jon Elortza. Ea jarraipena izaten duen. Hemen 15 eta 9 dugu une honetan lehen partiduaren emaitza. Lejardi, jaso Tolosak, Imazentzat aukerako pelota. Eta orain ere oso gora. Orain ere oso gora aldegin dio pelotak Xabi Arrimazi. 16 eta 9, 7 tanturen errenta dute Tolosak eta Xantik. Eta ez dakit partidu honi buelta emateko aukerari izango duten. Juanmari, hor ere lauterdian aukerako pelota zian eta nora joan zaion. Nik uste dut, partidu baten bat, bidek aldeitia, bueno, baina nik uste dut desente bota itxulaia eta pena dek, horlago mutiltuzketak, horlago pelotazo edarrak ematen nahi dek eta gero batek bestia bat tapa iteik, ez? Jendiak akordatzea gora bototako egin, ez? Eta pena dek, bai. Hain errez jotzen di pelota eta gero horlako eta nik uste dut goiko maila joatzeko akatzo hiek zuzendu grauzkala, ez? Goian egoteko batez ere gutxiago galdu behar delako. Bai, horre buen asko egin behar dik eta aldan gehiena jota eta gutxinez behintzat pelota hain errez ez galdu behintzat. Aztertu egintzaio Xantiri eraman, Lejardi erasoan, ongi Tolosa. Lejardi, ara, hor irriste egin du nun bai. Niretzat bai, hankak iasi egintzio bai. Hankak alde egin dio, bestela ez tan normala, pelota joere justu egin duta. Begira. Bai. Zuriko hankak. Alde egin dio, bai. Orentxe gure lankideak zenbait datu ematen ari zitzaizkidan eta gorriek galdutako tantuak 3 izan dira, urdinek galdutakoak 11. Hori de galdea, hori. Eta hor txezeo galdea, Juanmari. 11 tanto galduta ez zeu, sakulua partidua dirazteik. Oso zaila bintzat. Tolosa izango bat bakarrik galdu ez duna, hola garbio itako bintzat, Regularrena be ari de. Ez beste munduko jokua eta partidu egiten ari delako, baina bintzat
galdu gabe behintzat, Azken tantua ere sakez egin du, hau ere oso sake luzea, Eraman Imazek. Atzera Tolosak, garri-garrian jota. Tolosa, gantxoa, ederki. 11 aldiz esaten dugu, baina ikusitako bakoitzen esateko modukoa da. Lehen dabiziko kuadrora joan ezkio idearen bila. Ondo jo ez dare, hor nonbait tanto izaten da. Eta orain ere begira noraino joan den, Hor ikusi du Lejardik gehienez ere eramate egingo zuela, oso aurrera joan da, eta handik ezin hobeto gurutzatu du. Hola, bila joan ezkero. Tantoak hurbil izaten dira. 19 eta 9, gero eta alde handiagoa 10 tanturena une honetan. Sake labur-laburra atera du Tolosak, doi Eraman Imazek, txoakoan dejada eta tanto. Oraintxe ari da Tolosa, lehen partiduak izan ez duen diztira lortzen. Tanturik dotoreenak, azken txampa honetan ikusten nahi gehiago, Mari. Bai, lehen osaten jardunok, beda da bilela regularrena eta nik ustea gaina azkeneko bi tanto hauekin, uste jate, bea jotzen dira, ni behintzate lagotu da honena, Galdu ere ez di bat bakarrik egin da, oain azkeneko bi tanto hau izan ditugu, zoragarrik, Gero ikusiko ditugu, estadistikek ikusiko ditugu, estadistikek zer dioten ikusiko dugu, eta orduan argiago ikusiko ditugu gauza horiek guztiak, baina garbi dago Tolosak batetik galdu bat erez, hor ikusten da, galdutakorik ez da agertzen, sakez bi egin ditu, dejadaz bat, airez bi, txapagainean moztuta beste bi, 7 tantu egin eta bat erez galdu, hori beste hainbat partidutan ere hartuko luke, eta orain, ja dena ateratzen hasi zaio. 8. tantua, oraingo hau, Tolosak egindako 8. sake gaiztoa, eta gero, ikus dezagun berriz ere, merezi du eta. Orain ere, aurrera joan da bila, eskura etorri gutxitan egiten da, hor bila joan behar da. Eta ara joan ezkero, tantoa seguru xamar. Oin gurutzatu ere bai ederki, Bai, oso ederki. Eta azeran esan dira, nik, pinu gehi egitezula, Gehiago sartu bertula da ikustek. Sartzen balima, noizik eta behin utzegin goi, baina generalien, oain ez du nadarra sartzen ez. Baina sartu inberdik. Xantik atzera, bera ere postu eginda nonbait, aurrelariaren jokuarekin. Xanti. Zera Errige Xarrak, edarki gozatuta. Eraman Imazek. Tolosa. Hemen partidua bukatzear dugu, baina berriro ere paso eske dugu Donostian Jon Elortza. Jon, oraingoan golen bat edo zer duzu? Anabera zanoetan, hemen berriz 10 eta 21. Hor ezkerrez txokora jona izan du Lejardik. Berehala ikusiko dugu errepikapena, baina ezker horma ikutu du pelotak eta zabalerako bidea hartu du. Begira. Hor txokora jona izan du, baina eta txokora joan da Tolosa ere, baina ezker horma ikutu angulua harrapatu du pelota horrek eta zabalerako bidea hartu du. 10 eta 21, baina partidua oker ikeragarririk ezean erabakitzat jotzeko moduan dago. Lejardi. Eraman Xantik.
Imaz. Etxi Imazek. Ezkerziarra. Lejardik eraman Tolosak. Eta Lejardiren tejada hori txapapera. Bukatu da partidua. 22:10, hasiera hotza eta kaskarra izan du. Gerora gauza politak bat baino gehiago ikusi ditugu, baina ia denak gorriek eskaini dizkidutenak eta gehiago zehazteagatik gorrien aurrelariak eskainitakoak. Tolosa 3. izan da, nik uste gainera bat ere zalantzari gabe esan daitekeela laukote honetan onena eta partiduari grazi pixka bat eman diona, Juan Mari. Bai, azera partidu erdi izendek tristia eta, bueno, lo hartzeko mokua, ez? Eta nik usteat Tolosa dudari gabe, koska desente egin zen dela, regularrena eta gaina tanto politien eskaini diguna, ez? Eta nik usteat gaurko honetan, nota altu mongo joula, naiz eta ez partidu borobila izan askotan, naiz eta bat ondo ebili bestiak animatzez padin maue, gelditzek Bero, estadistikei gainbegiratu txiki bat emango diegu. Pelotakadak 609 izan dira guztira. Ordu betera ez da iritsi partiduaren iraupena, 56 minutu eta 4 segundu. Eta jokoaren iraupena 32 minutu eskas. Eta aurrelari eta atzelarien jokuak utzitako datuak, estadistikak hauesek. Tolosak sakez 2 tantu egin ditu, Lejardik bat erez. Hormadiko bat egin du Lejardik. Dejada bat Tolosak, Airez 3 tantu egin dituzte. Txapagainean moztuta beste 2 tantu ere egin ditu Tolosak. Baina alderik handiena honetan dago. Amezketarrak tantu bakar bat ez du galdu, Lejardik 6 galdu ditu. Horrek esan nahi du, 3, 6, 8 tantu egin dituela Tolosak eta galdu bat erez. Lejardik berriz, 4 egin eta 6 galdu. Hor alde ikaragarria dago. Partiduaren gakoa, kasik hortxe egon dela esan daiteke. Atzelariei dagokienez berriz, dejadaz tantu bat egin du Imazek. Hori bai, gogoan garria benetan, eskapadaz tantu bana egin dute. 4 pelota galdu ditu Santik, 4 hietatik bat behartutakoa. 7 Imazek, bat behartutakoa. Batzuek